Bueno, hasi ginen, okerraz banago, 2012ko udazkenean, alde zaurretik beste talde eta, bueno, proiektu batzutan ibili ginen, eta arrezkeroztik, atera dugu diska bat, eta jo dugu handik eta mendik, eta orain aurten noizbait bigarren diska aterako gu. Esango nuke ez dakit, roka eta zarata egiten dugula, baina, nik uste baita ere gero eta zabalago eta gero eta irekiago gaudela beste iturri batzuetatik edatera, adibidez improvisazioa eta elektronika asko gustatzen zaigu baita. Baude parte konposatuak, parte improvisatuak, danetarik. Zertarako. Printzipioz ondo pasatzen dugulako, nahi dugun musika egiten dugu eta espero dugu hori, diskak nahi dugunean ateratzea, gustatzen zaizkigun kantak ateratzea, eta ahalik eta gehien jotzea eta edonon, alba da, lanak uste baldin badu, edonon.